Alberto Mella, lasterketak.com guneko arduraduna eta gaur saria jaso duena datorrena izeneko ekintza edo ekitaldi honetan. Alberto, ezaguzu noiz sortu zen ideia lasterketak.com gunea egitearena eta zertan oinarritzen den? Ba, ni beti bidez korrika eta karreataz enteratzeko, ba, bueno, beti beratzen zen ditu webune konkretu batzuk, antolatzai ezienak, baina beraia bakarri jartzen zituzten, antolatzen zituzten lasterketen inguruko informazioa. Baina, karo, herrietan eta sortzen dira karrera asko. Orduan azkenen, bueno, gure inguruak korrik ekin dugun artean enteratzen gehan ondoden karrerak, baina faltazen toki bat, bueno, danak egongo ziren. Egutegi orokor bat, ba ez bakarrik antolatzen dira, baizik eta herri txikietakoa, ba festetan asko antolatzen dira, eta hile danak bilduko zituen gune bat. Eta horrela zen nintzen ideiakin, urrengo ostegunean, abenduak 8 ikungo ditu hiru urte, publikatu zenetik. Eta bari, harrera oso ona dauke, gero ez da bisita gehiago. Eta funtzionalitateak, zeintzu dira? UEFan, diot... Oinarria da, egutegi bat. Karrera osatuta, karreraren inguruko informazioa, eta gero, ba, bueno, argazkiaz, gero ez jarretzik juzerkapena, albistea baita, herri lasterketen inguruko albisteak. Eta... Komunitatea trinkotzeko funtzioak, ez da? Hori, gero ez baita Facebook eta Twitter baita dana biltzeko, gero baduko baita, nintuela gutxin behar dugun layar kapa bat baita, dispositibo mugikorrentzako, ikusteko lasterketan nola den, prest kasi daukegu dispositibo mugiko Android plataformarako aplikazioa. Eta, bueno, pixkanaka, ba, goza berriak esartzen. Eta zenbat pertsona zaudete hor implikaturik? Ba, ni bakarrik. Lango horrena da elikatzea. Gaude karrera izurri. Izurri, karrera pila dut urtean zehar. Eta lango horrena da elikatzea. Plataforma, ba, bueno, izkenean informatikarian ez, eta pixkanaka juten ez. Gozak egiten, gozak agaratzen, eta hori zauka problema. Arazoa da, elikatzea guzti hori. Edorto, eskerrik asko, Alberto.